Ni begotxu naz eta Eliza Katolikoko partaidea naz. Santa Ageda eguna da otsailaren 5. Ageda izen zen kristau bat italiarra, martirizatu egin inzala eta eraia biela otsailaren 5. Baina nik klasikoki ospatu indotena da, nire etxean ospatu indana, izen da Santa Ageda bezpera, izango zala otsailaren 4. egunean, ospatuten dela herri askotan elkarte urtetan dire eskalera, eta makillekin abestu iten da Santa Agedan abestia, badala bertso klasiko bat, erabiltzen dela makillagaz eta lurra itxartzeko egiten den ritual moduko bat da, etxerik etxe joaten ziren pertsona hauek, eta gauzen eske joaten omen ziren etxe honetara, eta horren truke abestutea bien eta lur hori itxartzea bien.